Lemoiz, porrote egindako garapen eredu baten simboloa da. Ba, hemen gaude, hiru gauza, esateko. Bat, kapitalismoa, planeta eta gizateria amildegiaren ertzera eramaten ari da. Bi, ezinbestekoa da, norabide aldaketa sakon bat. Premiazkoa da, transizio ekologiko justu eta demokratiko bat. Premiazkoa da, aberastasunaren banaketa erradikal bat. Eta premiazkoa da, zibilizazio berri bat, bizitza eta haren zaintza erdigunean jarriko dituena. Eta hiru, Lemoizek beste zerbait ere erakusten du. Eta da, mobilizazioaren, antolakuntzaren eta borrokaren bidez posible dela gauzak aldatzea. Horregatik, orduan bezala, dei egiten dugu mugimendu ekologistan antolatzera. Eta orduan bezala, kalera atera beharra dago. Datorren, azaroaren 12an, Bilboko kaleak jendez bete beharra dago. Argi esateko, burujabetza behar dugula sakoneko norabide aldaketa hori egiteko. Eta argi usteko oligopolio energetiko kriminalari ez diogula utziko etorkizuna lapurtzen.